Bai, esan diete epailei nahi dutenen azteko. Vale, ja, aztera, bai, hasi ja. Durangoko Ezkurdi pelotalekutik bake txapelketaren 28. edizioko finalak ikusiko ditugu. Lehendabizikoa kadete mailako izango da eta ondoren juvenilak ikusiko ditugu. Nor baino nor gehiago. Oso giro ona daukagu hemen pilotalekuan eta komentarista lanetarako. Gaur komentarista etorri baino lehenago hemen ere aspaldi jokatutakoa. Carmelo Arizla Barretar, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Nork ez du jokatu azkeneko 28 urteetan bake txapelketa. Hori da, pelotan aritu garen guztiok, uste dut txapelketa honetan parte hartu dugule. Gehien bat, ia Bizkaitar txapelketa badala, baita Euskal Herriko jente guztia etorri urte batzutan. Baina lehen gure sasoian gehien bat Bizkaitarrako azten gendun da, orduan ia pelotan aritu garen guztiok, txapelketa hau pare bat urte diru tokatu zaigu jogatza, Bizkaitik kanpokoak ere ikusi izan ditugu azkeneko urteetan, baina aurten okerezpanago berriz ere Bizkaitarra bakarrik ari dira parte hartzen. Hori da, orduen oindala urte pilu hasi zen txapelketa bakarrik Bizkaitarra jogatzen gendun, lengurtien badakit bai Gipuzkoarra, Nafarrak eta Erriojarrak eta Arabarrak ibili ziela, eta aurten ere, Bizkaiko feakuntza pentsatu izan du Bizkaitar gehiago txapelketan sartzeako eta aukera guztia Bizkaitarrek emateko. Lehendabiziko partiduan Ander Arandia eta Oier Etxebarria ikusiko ditugu. Ander Arandiak 16 urte ditu, Arrankudiagakoa da, 1,80 m eta 70 kilo. Eta aurrez aurre izango duen pilotaria ere, mutin garaia, sendoa, indartsua, Oier Etxebarria. Igorrekoa da, 1,83 m eta 71 kilo, aurkaria bezalaxe, 16 urte ditu, Oierrek ere, biak atzelariak, Carmelo. Hori da, biak atzelariak, biak normalean jotzailea direz, eskun luzia dituzte bizek, eta ikusiko dugu, nik Etxebarria askotan eguzio bikoteka eta bai atzelari bikaina dela. Eta Arandia berriz, bai atxetik ondo dabil da, nik uste eskuz banaka partidu gehiago jatuta dagoela eta txapelketa asko batu deuz da nivel honean gainera, así que nik uste badakitela Eurobiok mano-mano jokatzen. Lehendabiziko final hau 18 jokatuko dute. Epariak eta pelotariak prest dira, animoak ematera lemoarrak etorri dira, eta irrifarre hori ikusi duzuena haientzatzen hankarta prestatzen ari ziren unean. Sakea berari egokitu zaio, beraz Etxebarriak aterako du, bostekoa bi finalistak, neurketa astera doa, 18 tantora. Oierrek aterako du, erdi-erdiko sakea Eskubi zerantzungo du, Arandiak bere parean jarri da, baina atzera Etxebarriak. Aurkaria frontisetik urruti eduki nahian, ezkerrez orain. Ander. Pilotari hauek botera ondo aritzen dira, eta ikusten da lenguerako mano-mano joatuko da bela, ez? Pelota lusatzen Eskubiekin botera, eta ian ordekoen aukerak azkenien kantu amaitzeko, ez? Bikaina pelotaka da hau, 8. kuadrotik eraman egin du Oierrek, eta ez zaie, tanto hau gaizki etorriko urduritasunak eta estudasunak gorputzetik usatzeko. Azpitik jotako pelotaka da ona izan da, baita Etxebarriaren erantzuna ere, aukera bat zuen, zabalean dejada botatzeko, baina lanean segin nahi izan du.
Hor bai, saiatu da jokaldi egiten, iritsi Oier, eta lehen da biziko tantoa jokatu eta gero, eseri inbarrotuko ote dute. Agian bai, ez. Benetan tanto gorra da daro bat eta baitu hor, ondo botatakoa, Kanpora gutxietik kanpora, bai. Sotaman ere sartu dira, biak ezkerrez, denetarek ikusi dugu. Tanto honetan bukaera ere oso nahi izan zitekeen, baina azkenean oker txiki bat izan du. Ba, gainera izan da tantuan zehar okinduen lehenengo aukera, ez? Orain arte Arandiak eukin dio egurra ematen, hemen atxetik, eta momentu hortan dejada batez saldu inda Arandiak, eta aukera izan du Etxebarriak bere atakera pasatzeko, eta, azkenean suerte txarrez, ondo botatako izan da, baina Junjako zabalera. Marraren gainean joduela ikusi duzu errepikapenean. Pelota aldatzea erabaki du Ander Arandiak eta bide batez Arnasa lasaixiago hartzeko aukera ere izan du. Aproba egiten aritu den bitartean. Gero hauts liteke finala, baina lehen da biziko tantoan indarrak nahiko parekatuta dituztela ikusi dugu, biak jotzaileak direla. Eka tanta gogortzeko beldurrik ez daukatela oraingoz Benipein. Luis Mari Larizgoitia. Esan beharrekoak esan dizkio bere mutilari. Sakearekin nola moldatzen den. Eskarmentu handia du Anderrek Oierre baino. Buruz buruko torneoa jokatzen. Eta ikusiko dugu. Bakekoa irabazteko balio izaten dion. Iaz ere finalera iritsi zen Carmelo, baina ezin irabazi. Ez benetan, orduen urtebete gaztitxu hau uste txapelketa hona izuela, finala jako hain ondo urten, finala egotea enbeste pelotarekin meritua dela, eta aurten ere Josean Tolosa amezketako txapelketa eskuz banaka bere mailan atara du txapela, eta ongoan hemen finalan dago, ez? Iaz Altunaren kontra galdu zuen, tanto gutxi eginda gainera. Eta ura azteko modu ona izango luke gaur Arantza ateratzea. Atzera Arandiak, Etxebarria. Eskubiz jarri da azkenean arranku diagakoa. Martxa honean ez dakit, 18. tanturako baten bate juizin biko da partiu erditik aurrera, benetan tantu gorra da biziten, Ezkerrez jarri da Oier, altura eman. Arandia. Ederra pelotaka da. Hortxe izan dezake aukera Oierre, baina ikusten jakon berandu zoila. Geratuko sala eta justu neldu da. Nekearekin da, aztu sartu pelota eskuan. Bigarren tantoa Ander Arandiaren txat. Berandu xamarrabiatu da. Gainera tantu bietan azkenean Etxebarriak izan du aukera tantu iteko, Horrere, pelota nahiko gertu egingo zuen front izan da labur geratu zaio eta azkenien ezin sartu pelota eskuan. Arandiaren sakea izango da. Ondo gurutzatutakoa. Ezkerrez erantzun Etxebarriak. Eskubiz orain agintzen hasi nahi du. Arandia. Atzera eskuinka da zoragarria. Tanto. Pelotaka da garra. Oso luzia da gainera ondo baztertuta eta, ikusten da pelotea behor hiru kuadroan dekonean ematen diola agurra. Orain arte onda ametik atxetik, buena eta lanian, baina horre beste ritmotxu hartu dio besoari eta benetan pelotaka derra. Aurreneko tantoa izan da Igorreko mutilarentzat.
Ez dakit, pelota berarekin segiko duen edo... Bai, badirudi, bai. Aitor Erozkin botiberarekin hitz egiten egon da, eta bere gaz jarraitzeko, ez? Baina uste pelota politia diez pelotan egiteko, Inor ez du hemen olako sakerekin edo aberia handia ingo, ze pelota nik uste jolasteko dira, eta adin horretako nik uste dut aproposa. Oier Etxebarriaren sakea, Eskubiz indartsu jodu atzetik, Arandiak, bikaina hau ere, zortzitik, Anderrek eraman, altura eta indarra biak, Oierrek Etxebarrien. Laugarren kuadrotik azze pelotaka da horrengo hau ere. Oso ondo. Kanpora joango zaioak ian, baina nahiko egin du. Bai. Azze eskuinka da joduen orain ere, Oier Etxebarriek. Ozatzen ari da, Bai, gainera aprobetzetan ari da frontiseko altura guztia, Da gero bezarea hemen nahiko altu dau, eta benetan pelotaka da itxela ezin de, ondo sartuta eskuen, da gainera ondo baztertu eta hemen, segarren kuadro ikusten dugu, baina jakin hau zestapuntan aritzeko frontoia da, beraz hau ia zazpigarren kuadroan jarritako pelotaka bat izin de, Beraz horre ikusten da eman diola. Askotan jokatu duzuzuk hemen, eskuz? Ez, askotan ez. Afizionatu da ni hemen ez ginen joatzen da, profesionaletan pare bat partidu joatu dut hemen Durangoko festatan, frontoi honetan, bai. Aurretik jarri da, Oier Etxebarria, lehen da bizi oso sake gaiztoa atera du azpiazkutik, errestoak meritoa izan du, ezpaitzen erraza, baina bigarren pelotakadarekin lortu du hirugarren tantua Oier Etxebarriak. Kontoi ona eskuz jokatzeko ere. Bai, ona da. Gainera, jentie beneiko gertu da, eta zoru ebe ona da, eta neurriak eta hemen 10 metroko zabaleri ez da izango lako luz zabalagoa, eta bai, eskuz egiteko be kontoi ona da, bai. Oierren sakea, ezkerra horma ikutu eta atera egingo da, Eskubiz erantzuteko moduan. Labur geratu zaio, dejada Arroxa Marra, iritsi eginda Arandia. Aztertu egin zaio Arrankudiagakoari. Eta atzetik berriro gozatzen hasi da Etxebarria. Arandia. Oso ona. Sotaman ezin Oierrek Iruna. Ikusten da atxelari peto ezela, Biek be defentsan be Sotamano jartzen die, boleaz barik. Da gero ikusten jaki ebe, ausartosun falta hori tanto amaitzerakoan, Baina benetan esku biek ona dituztela, eta biek eskumaz indartu jotzen da. Eseri eginda Ander Arandia eta haren atzetik Oier Etxebarria hasi baino ez dira egin, baina tantoak gogortzen ari dira. Antzeko ezaugarria dituzten pilotaria ditugu. Eta momentuz armailetan bizitzen ari dira. Bake finaletako festa handi hau. Gainera biok hemen bosgarren kuadroan jarrita daude peloteoan. Ikusten da, ez diezela usarta dejada botatzerakoan, da orduen ez da bezaintzen beste aurreko kuadroak. Orduan baneiko ondo jartzen direz botera hemen, askotan botera jartzen direz ondo eta ez diotela bat abestiari pilota ganera tortzen, Ikusten da, atxele diezen lez, tanto guztie neko gorra izango diezen. Etxebarria dejada ona egin du, lehen da biziko tantoan Zabalera marragainera joan zaion ura. Azkeneko hau ez da hainuna izan, bere burua saldu du eta behar bada konfiantza piktin bat ere faltako zaio urrengoa botatzeko. Epainek itxaroteko esan die pilotariei, oraindik ere aur batzuk kantxan edo inguru horretan sartuta zirela, baina atera dira handik. Eta pres dira bi pilotariak, 7. tantoa jokatzen hasteko. Arandiaren sakea, Etxebarriak ezkerrez jaso. Oraingoa ez du hainbeste gozatu.
Beste aukera bat izango du hor, laugarren kuadro terdian. Etxebarria. Nik uste Arandia nahi duela eman eskuma horrekin, baina ez duela libratzen frontiza, ez? Nik uste Etxebarriak azkenengo oin ikusten dan moduen, azkenengo losak frontiseko azkenengo harriek askoz hobeto ari dela bilatzen, da eskuz bana jaukatzeko hemen luzetu bida pelotia, eta askoz hobeto ari dela altura ematen Oierrek, ez? Horrein bezala. Deja da horretan ez du asmatu Arandiak eta aukerako pelota harrapa dezake. Iritsi egingo da horretara ere, eta tanto azkenean Gorri. Ez da biltza ondo dejadekin. Ikusten da hor ez da bizela fin, ez? Euren atxeko lan honetan ondo dabiz, bai bio peloteoan, sak errestuan, baina bai sak egiterakoan da bai dejadatan, da nahiko motelari du. Lehen da bizi jokaldia Anderrek egin du gero Oierrek, baina ez batak ez besteak ez dute tanto azuzenean egitea lortu. 4-3, aurre berriro Gorriak hartu du. Arandiaren sakea. Ezkerrez jarri da fretetik asko aterarren. Arandia. Etxebarria. Aire sartu beharko du Igorreko atzelariak. Aukerako pelota, atzera ondo orain Ander. Eraman ezkerrez. Sotamanoz ondo sartu da Oier. Parekatu du pelotea eta orain bera hasiko da erritmoa ezartzen. Pelota hori azkar atera da hormatik eta tanto izango da. Bai, hor joteragoan beste txispatxu bedeko Oierrez, naita biek eman leku berdinera Oierren pelotie beste martxatxu bedek hartzen da, bez? Da, gero ikusten dabe, dejada egiterakoan aukera bestabiezela ondo hartzean, ez? Askotan, mano dejadie ondo deko zunien pelotazo emateko bota bizu, ez? Berak uste duela aurkariak joko zule, ez? Honek bota dabe orain arte, derrigorrez, ez? Bote txarra mandolako, baztertu dalako, eta normalien aurkaria badaki horre larri zauzenien, dejada itera jongo zala, ez? Aukera bestabia ondino asmatzen, aukerak dejada botatzera. Hirugarren berdinketa markagailuan, sakea Oier Etxebarriak. Ondo gultzatakoa, bai. Ezkerrez oso ondo ari dira biak, sakeak ere maten. Ondo jotakoa hau ere. Sotamanoz eraman Arandiak, ezkerrez jarri da, lota atzeratuz Etxebarria. Sotamanoz ere oso ondo moldatzen dira ezkerrez. Gurutzatutakoa, eraman Oierrek. Ander, dejada. Aukera hori zan. Orantxe engainatu da. Aukera hori zan, hori da. Aukera okin dugu ederto pelotazo emateko eta hor bota bida dejadea. Da Oierrek nola zidan jatzera azkajuten, ez? Da oinbe, 3 metrora botako bazuen txapatik 3 metrora tanto inozun. Da oin aldiz, nahi zuen txapa gainean epini, ez? Baina horrek hor bota bidez dejada, ez? Horrokin dugu horrek ikusten dan moduen aurre da bie pelotazo ematera eta Oierrek nola doien jatzerantza, ez? Hor 2 metrora bota eskero be, tanto izango zen. Lehen da biziko baldintza bete du, aurkaria jokoz kanpo harrapatzea, ez ustean harrapatzea, baina bigarna ez. Ez du ondo zehaztu, txapazkira joan zaio Ander Arandeari. 5-4. Azpitik ateratakoa, tanto. Lehen ere alatxu sakatu du, azpitik eta baztertuta. Eta agian horrela min gehiago egingo diote elkarri. Luze sakatuta baino oso errestatzaile onak direla erakusten ari baitira. Gainera luzata eskero ikusten da errezkentzen da bela, eta gainera nahiko lasai errestuan dabiz, ez da hemen aurrelari batek basakea eta gero rematera doiena, ez? Ordune nahiko tranquile errestatzen zu, ez? Arazoa Arandia balen urtean izan zuen, ez zuen konformatzen bakarrik errestu eginiz, baizik eta nahi zuen kendu altunari eta horretorten die sakatzak, ez? Da honek, botera joatzen da benlez, nahiko tranquile errestora da bizbiak, ez? Gehiago atzeratu du sakea orain
Oier Etxebarriak. Lautik atzera. Igorrekoak. Arandia. Dejada, azkarra, baina txapazki dago ere. Ikusten da, hori, atzelari peto-peto diesela, da rematien, ordu batxu sartu beharko da. Banakan egiteko. Berriz ere denbora eskatu du. Lariz Goitiak. Ander Arandiarekin hitz egin. Eta behar bezala ekin diezaion urrengo tantoari. Bake txapelketa hau, irailaren 17an hasi zen. Beraz, hilabeteko ibilia izan du. Aste arte eta ostegunetan jokatu dute. Lehendabiziko jaialdia Barakaldon, gero Gernikan, Zaldibarren, Sopelanan, Sestaon, Lemoan eta Zornotzan. Final handiak gaur, Durangoko Ezkurdi pilotalekuan. Carmelo Arrinda eta Inigo Tomas dira epaileak. Kronometroa martxan jarri dute eta berehala agindu horiete pelotariei kantxara itzul daitezela. Bina kanporak eta jokatu behar izan dituzte bi pelotari hauek. Arandiak Andueza eta Arrizabalaga kanporatu zituen gaurko finalera etortzeko txartela eskuratu ahal izateko, eta Etxebarriaren aurkariak Esain eta Urizar izan dira. Gainera Arandiak irakurri dute justuen irabazi zuela final aurrekoak, eta, beraz, kostaiakon hamen egotea, A ber, ontxe poliki asmatzen duen kantuak amaitzerako. Berdintzeko aukera izango du Anderrek, sake asko gurutzatu. Ezkerrez eraman Oierrek, gertu harrapatu du, asko zabaldu, barruan izango da. Bai. Utzi egin du, baina tanto izan da. Ondo zabaldu dugu, justuen, Eramatekotan oso behartuta eraman beharko zuen Oier Etxebarriak eta zalantza horren aurrean uste erabaki du eta oso gutxigatik baina ona izan da. Hortxe ikusten ari zarete. Errepikatena ikusita ere zalantzaren bat edo beste izan dugu, pentsa epaileak. Laugarren berdinketa, Bina, Iruna, Launa eta Sein egin dute erain arte. Sakez tantorik ez dauka orain arte handiak, Oier Etxebarriak bat egin du. Eraman Oierrek Anderresakea, pelotaka da ona. Horre mandio, bai. Hori eraman, aurrean nahi duen egiteko moduko pelota, gehiagia arrotu du, baina oso atzen zegoen. Bildurrez bota duen, ez da bat eroso ez. Kali horietan ikusten da, ez da loituta. Amenatzetik gustora biltzen dala, lautik atzera. Ze, nahiko tranquil botatzeko dejadi ezin dut alan dabe, altura txemotxo, bildurrez. Ez da ondo heldu behankaketik. Eta nahikoa esan da, nahikoa izan da, ikusi da. Aurreko pelotaka da derra, ona behatzi garren kuadroa etorri da. 3-8 partziala lortu du. Arrankudeako mutilak eta berriro aurretik jarri da, 7-6. Ezkerrez jaso Etxebarriak, lautik asko zabaldu Anderrek. Ondo. Mindu Zabaletik. Etxebarria. Arandia. Atzera Anderrek. Ezkerra ez ezin.
Ondo baztertuta. Aukera argi ikusi ezean, kostako zaio. Bai. Arandiari dejada botatzea, baina horrelako pelotaka da jotzen dituen bitartean. Tantoak egiteko modua izango du. Ba, ikusten da hor, nahi eta bos eze pelotazo ematea, konfiantza dio dekola hor. Dejada botatean, ez? Pentsa Oiarrek tanto guztien bostetik atzera onda. Dalan dabe, bueno, dejadan desente txue bota eskero, ba, tanto izango zen, baina ikusten da konfiantza daudeko eskuma horrekin da atzera botaten. Lau tanto jarraien egin ditu Arandiak. 8 eta 6 aurretik da. Eskubiz erantzungo dio azkeneko sake honi Etxebarriak. Arandia. Zortzira etorri behar izan du Oierrek. Laugarren kuadroan da orain. Eta zalantza handiak izan ditu. Ez du azkenen esko, ez dejari. Buruti pasa zaio dejara egitea. Azkenien bildurtu da eta lauan jarri du. Hortxe dauka aukera Oierrek. Aurrera pauso bat egin eta aire sartu beharko orain ondo Arandia. Konfiantza handia airez. Ba, esotamanos ikusten da ondo sartzen duzu. Dejada orain bai, azkarra, iritsi, beste dejada bat, eta nun gelditu da Oier. Bai. Begira geratu da, geratu da begira, urten deu, handa berriro gelditu da, da berriro urten deu. Ez da gizte gertatu zaion, pentseko zuen, egi esan da, dejadanik ondo botatea onda, baina hor bote altua eman deu, Arandiako zuberre zeldu da, eta hor, gelditu da hor, da berriro. Nik uste dejada Oiarren oso hona izan dela, baina bote handia eman du, Pentsa zeharrez heldu da Arandiak, berriro dejada txuiteko. Hala ere, arraro izan da, berandu konturatu da iritsi egingo zela aurkaria, eta iritsi eta gero epailari begiratu dio. Bai. Seinale oso zentratuta edo etzegoela, begira. Hor begiratzen du hor epailari, Bai. Eta gainera hor ez da oso lantzari, oso errez heldu da Arandiak, pelota horretara. Erdiak egin ditu. Sake ona. Oso ona. Eraman Etxebarriak aukerakoa gelditu zaio. Hori aurrean utzi izan balu tantoa zen, baina. Etxebarriak tantoa lehen bailen egin nahiko du. Eseri eta lasaitzeko. Ideiak behar bezala antolatzeko. Bere buruan. Bost eta utxeko partziala sartu baitio. Hortxe hasi da gintzen. Pelotaka da bikaina, dizdiratxua. Ez bot egin dion, tanto. Gainera horre normala baino gehiago ibili da, Holako zoruen zelako abidu biratara dugu. Atxeden askatu du aurrenekoa, Oier Etxebarriak. Lortu du azkenean aurkariaren bola da ona etetea. Eta oraindik oso gertu dauka aurkaria, nahiz eta boste dautzeko partziala sartu dion. Bitantoren aldea baino ez dago markagailuan. Eskuinka da, itzela izan da. Partida gogorra ikusten dugu gara. Gadeten mailako izateko, pelotaka da desentekoa, Carmelo. Bai. Gainera, nahiko ondo da gozatzen, botera eta utzgitzi. Peloteoan da utzgitzi, da bize pelotea ondo sartzen eskuan. Arazoa dogatela hor, ja maitzerakoan, guztien geure bildurra askokin, Arandia behorre dejada botatzeko ikusi dugu azkenean bildurtu da, ez du esko, ez dejadarik hor arazo hondiek hor, biek ikusten diez, pelota lauen daukenean aurkaria nola jajutean atzerantza ikusi eta ez da bizela gustora dejada botatzerakoan, da orduan neko traik ekutien atzerazka. Oinazten dana batek asmatzen dejadarekin ikuste zulo handia hongo dela errestatzeko, Gaur egun profesional maila menipein, beste jokamolde batera ohituta gaude, aidez eta bar
aurrelariak aldendu dira azkeneko urtetan eta atzelarie protagonismo txikia izan dute. Hauek ere behar bada egokitzen joan beharko dute aurrera egina ala. Hombre, arazoa da betik gaurko materiala, honek gaztientzako nik uste dut egokia dela, da orduen denbora ematetxuna 8-9 kuadra etortzea, ez? Honek ikusten da, atzerazka etorterakoan denbora ematetxu, ez? Profesionaletan dauen materiala, da gainera da bitzen pelotari daukazen golpiekin, ia pausuri besto zegoen, ez? Pausu bat egon eskero ja peloti ganean dekozu, eta nik uste honek pelotariok aurrelari baten kontra joatu eskero aurreratzu egon beharko ziren da airez gehiago sartuko ziren, ez? Ikusi eta biek atxelari peto diesela, nahiko tranquil da bizamen jarrita bos edo 6. kuadroan, ez? Ja, Arandiak badaki lekurtea segertatu zaion aurrelari baten kontra, gaina aurrelari bikain baten kontratuna modu da nola saker remateak edo nola edozin lekutik jokalde egiteko kapaz dela, eta orduen ez zuen hain tranquil egoten amenatzen, ez? Aurren egon bizan, da orduen askotan buruz gain pasaten zion pelota, ez? Nik uste gaurkoan suertatu dela hori, ez? Jokatzeko pelota diesela eta biek atxelari peto-petoak eta ikusten dela aurreko jokotik hortik alditen dabela, ez? Baina beste gauza bat ona badaukete, buruz-buru jokatzeko airez, Sotamanoz ezker eskubi oso ondo sartzen. Ara zer egin behar duen? Baina aurrera junda Sotamano bera, bai. Etxebarria. Sotamanoz, Arandia. Atzera, Rosatuz, Etxebarriak. Aurrean harrapatuko du pelota oso gertu, baina utz. Txarto jarritu arbe, ez da neurtzen. Ikusten da aurrin ez dala ebilita, ez da neurtzen horre pelota nola hor geratzen diez, ez da horbe heldu danean justo txapagainan epintera junta, ez da hor normal aurkaria jakitea horin gozul, ez. Nik falta botaten dut hor biek daukatenien pelotia iruen mama, dana jotean berrean, orduen dejada bota eskero metro batera du bi txapati gora segurazki tanto ingo da bela, ze bestia atzera aska atuan dugu, ez. Hor boiarre ondo dominotu du tanto zuan, baina ez da konturatu horre pelota horre hilda geratzen diesela eta martxa laburrean junda aurrean zen. 10-7. Sakea berreskuratu egin du Ander Arandiak. Eta ez ustean harrapatu gaitu gu ere, Carmelo. Airez erantzun dira sakeari. Ze gainera, gero hirugarren pelotak adan, gero botera etor da ona 9. kuadrora, ez? Así que tanto abeolan hasilik, ez? Nik uste gaurkoan ez da bezetan horrek arriskoak hartu beharriz, baino txut. Aurkaria ez da juten gero rematera eta orduan denpora ematetxu berriz 5. kuadro horretara heltzeko, ez? Aurrelari bate izan eskero, orduan segurazkia baten baino gehiago jarri beharko zen airean. Txapelketako kadete mailako finala ikusten ari gara 18 tantora. Ander Arandia 10-7 irabazten ari da Oier Etxebarriaren aurka. Sakea luze, Arrankudiagakoak eraman Igor Estarrak. Ondo igarri dio boteari, baina iritsi egingo da biparetera. Orain beste aukera bat izango du. Hori tanto izango da. Oso ondo. Sartu da bipareten ez du tantoen, baina asko behartu dut. Da gero gainera dekon jo horrekin, eskuma horrekin, hemen 7. kuadron jarri dut. Nik uste horre usartu bidala gehiago horri egiten, ze pelotak aukerako pelotak badekos, ondino ametik horre goingo du. Orain arteko alderik handiena hauxe da, markagailuan oraintxe Ander Arandiak daukana. 11-7, lau tanto aurretik da. Arrankudiagako atzelaria. Gaur Arrankudiaga herri oso ongo da hemen. Beste final. Hori da, herri txikize da eta finalista urrengo finaleko pelotari batek Arrankudiaga da eta seinale lan honen da bela Arrankudiagako seinale. Zalantzarik ez. Asko jodu orain Arandiak. Eraman Etxebarriak. Ordeko aukera maitzeko. Atzera.
Nekatuta egon behar du Oierrek. Baina eutsi dio, pelotaka da horri, orain Airez. Arandia gainera nik uste pizka solte dela, oin beste txispatxu bedabile, eskuma horrekin. Lehen joten ari izan, baina oin nik uste ja beste martxa bat sartu diola eskuma horrela. Deja da hori, arrepatu egin du, zabaldu Oierrek, boleaz orain, Sotamanoz, utz. Nekatuta, ja. Bai. Zenbat aukera, Arandia bedejada botatu birutik eta azkenien bostetik botatu. Ikusi danean ja hasi dala ja bestea menperatzen, orduen arrezatzen da, pelota eskazenak. Baina nik uste hon ja esautzen moduen ja eskuma hori ja beste martxa bat sartu diola Arandiak, aspaldiko bosei tanto honetan. Hor Oierrek ondo zabaldu du ezkerrez, askoz gehiago ezin zuen egin, baina Purtzera jondata. urrengo pelotaka da izan du okerra. 12 kolore gorri hartzen ari da finala, baina oraindik dozena erdi bat tanto beharko ditu Arandiak irabazteko. Eusteko esaten ari zaio Aitor Erauzkin Etxebarriari ez behera etortzeko bostonto atzetik doalako. Sake hona dau. Bederatzetik eraman, Etxebarriak hortxe dauka ez da iritsi. Eskuz banaka ezin dozu etziz, sake auki eskero bero, zeupe aukera aukingo zuz. Tanto mordotxu bete egiteko, beraz, eskuz banaka nik uste azken arte gainera, ondo da jokatzen, eta aukera dekola gero partiduan sartzen. 13 sake hona izan da, eramateko zorian izan da Oier, baina ez da balekoa izan. Sakez tanto bana lortu dute batak zain besteak. Bigarrenaren bila, Ander Arandia. Orain errestoan izan da utxa edamateko moduko sakea baitzen. 14, gero eta konfiantza gutxiago bere buruan. Ja presak, ja sartzen, ja gorbe ja junda purtzera. Orain arte tranquilo ibili da eta horrek normalean didez markagailuen asuntuak, ez? Ja, markagailuari begirazten zara, zulo ikusten duzule eta ja gero beda pasadatxu, bai, ez? Benetan lehenengotan partidu, tantu gorrak indabe eta oin atxetik da biena normalean, nekea gehiago zamatzen du gainera ikusita, zuloa dagoela, ja, ez? Aurrera, joan da orain Oier. Sotamanoz eraman du aurkariaren sakea, atzera Arandiak. Anderrek atzera. Beti gora Airez. Oierrek. Botera orain. Igorrekoa. Ezker Airez. Deja da moduko bat egin du txapaganean. Hori egitera joan da. Bai. Arrigatzera gonda, ikusi dugu aspaldi beti aurkariaren menpe gondala, eta bengoan tantu guztien menpe gonda, eta esan du, hortze eskergantzua sartuko, eta txapagaina ikusi dago. Hortze duzu, txapagainan atera zaio, nahi baino hobeto agien. Eta gutxienez, berriro esertzeko balio izango dio, nahi duen pelota ateratzeko eta sakea bere baitan izan dezan. 8-4 maldan gola jarri zaio partidua, baina lehen esan du Carmelo Arizna horretak buruz-burukoetan bolara handiak ikusi izan ditugula, tanto sail ikaragarriak, eta horren esperantzan izan beharko du Igorrekoak. Ina, Iruna, Launa eta Sein egin dute. Ina, Arrezkeroz, Aldo eta Jabela, Ander Arandia eta Alde handiak lortu ditu. 14
kendu dio orain Oier Etxebarriak eta 6ra gerturatu. Pelotarekin zer erabaki hartzen duten. Berarekin segi edo beste bat atera. Lehen da biziko pelota. Oierrena. Oierrek hasieran atera duena. Lehen zazpigarren tanto egin duenean bakarra egin du. Ez dio etekinik atera sakeari, baina orain bestelako asmoz ekingo dio lehen da biziko pelotakadari. Arandia badu aurrera. Ez, geratu da azken. Hormia satana du. Bai, badazko da ere. Erantzun hona arroa. Etxebarria. Labur geratu zaio. Hortxe dago aukeria. Buruz gain pasan nahi ezin. Eutsi Arandiak beste aukera bat utziko dio Oierri. Gurutzatu, atzera jo behar, Anderrek. Eraman, airearen bila, nola joan gaute da. Txapala. Pena, ondo junda, Zirtero zart, egin du hemendik aurrera Oier Etxebarriak eta oraingoan ez du suerterik izan, lehen izan duena behar bada orain falta izan zaio. Gainera baztertu zaio, nik uste ondo jundala eta azkenean baztertu zaio talanda denek ondo jodego, bazterre mateko horre orman kontra. Txapara joiako. Horre gauzak normalean berak ez duz egiten da, ez da erreza. Partiu baten urtetie, da gainera final batean, Azkenean zeuzen asmatzeko gugue, baina ez da erreza. Hiru tanto falta zaizkio, Ander Arandiari, bake txapelketa irabazteko. 5 tanto jarraian bi aldiz egin ditu. 5etik 9 eta 10etik 14. Atzean zain gelditu da orain Oier. Eskubizera mandu pelota. Oso atzera. Oso ondo, Arandia orain solte da, nik uste bigarren parte honetan eradekon arrestasuna eskuma horretik nabari izan da. Atzera berriro, Eraman Oierre, pelota zaila zen. Aukera, 3. kuadroan pelota atzeratzeko. Oierre gozo nekatuta behar du. Eraman baina kanpora joan zaio, 16 eta 8. Sotamanoz sartzeko uste esaten ari zaiola Aitor. Horrean zaguteko esatu txon da Sotamano jarri eta, zozer asmatu. Du bezalaxe behar bada Anderrek ere entzungo zuen, eta Zabalera sakatzen dion, edo asko gurutzatzen dion, Arandiaren sakea, atzen gelditu da. Pelota onda atzeratzeko, oso ondo gozatu du. Ondo atzeratu. Hau ere atzera. Zabaletik orain. Deja da. Hori da. Eta horrenekoa dela, Bai, ikusten da ontxe lasaitu dela, hori jakitea ikusten da dakidela, eta horrin bida dejadia. Dekozu nien pelote aukerako emateko, orduen normalen aurkaria uste dugu jotzera zuizela, eta asko arrezgatu barik, hor txapati metro batera nola bota duen tranquil, eta hor ez da erantzun. Bakarra falta zaio Ander Arandiari. Txaloak arrankulioko mutilaren zat. Sake luzea. Bai, sartu da. Eskubiz itxikote da ez. Amaitu da. Ander Arandiak irabazi du. Kadete mailako bake txapelketa. Lehen da biziko ahalegina. Iaz egin zuen. Finalean. Tanto gutxi egin zizkion. Jokin Altunari baina aurten atzelarien arteko norgehiagoka bere aldekoa izan da.
Eta partidua agian markagailuak erakusten duena, baina gogorragoa eta parekatuagoa izan da, Carmelo. Bai, batez be, lehenengo zatia nego parekatu izan da. Nik uste hor biek eskurbanago joko klasiko indabela. Biek botera aritu dire jokatzen. Eta gero, bueno, ja hortik aurrera nik uste Arandia ja beste martxatxu sartu diola eskumba horreri. Eta gainera ikusi da behi alasaitu dala, behi dejadatan da asko betu bili dala. Eta, bueno, nik uste, bueno, merizuela txapela, bigarren parte oso bikaina egin duela, eta, bueno, urte zoragarria dara mala, eta, bueno, amaitik bakarrik, zorionak ematea, ez? Hori segiko dugu, zorionak eman handarri, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, gogorra izan da, naiz eta 18 eta 8 markagailuak errez irabazi duzula pentsa dezakeen jendeak, ez da hain erzaizan. Ez, Oierrek beti egite ditu partio handiak, pilota oso zailak eramate ditu, eta beti borrokatzera eramate zaitu. Hasieran atzelarien arteko partidua ikusi dugu, zuk gogor jotzen zenuen eta berak gogorrago biak gozatzen eta frontisetik urruti biak. Bai, Oierrek altura asko ematen dio frontisean eta orduan oso zaila jogatxa kontra. Eta normalean aurrelarien arteko partioak izate dira, baina aurten atxalarien artekoa izan da. Dejadaz tanto ez duzu bukaeran arte egin? Dejadaz azken aurreko tanto egin duzula ordura arte saiatu zera, baina ez duzu horretan asmatu. Bai, dejar oso txarto egin ditu, baina baten bat irten zait. Oierria maila nekatuta zegoen eta atxean gelditu da eta hori bariatu dut. Bueno, iaz Arantza barruan gelditu zitzaizun Altunaren kontra galduta eta Arantza hori nolabaite atera duzu aurten, ez? Bai, oso polita izan da aurten idaztea. Gainera, pasain urtean oso itxura txarra manuen finalean eta ondo etorri zait, ondo jogatxa gaur. Bueno, atzelari petoa zara, baina dejada egiten badakizula ikusi dugu eta sotaman oso ondo moldatzen zarela, behar bada arma horiek ere baliko dizute banaka jokatzeko. Bai, banaka jokatzeko aire pizka bat ere behar da, bestela ezinezkoa da atxera eta aurrera ibiltza, eta pizka bat entrenatu dut, eta nahiko ondo. Zorionak. Eskerrik asko. Ander Handiaren hitzak izan dira, lehen Jose Antolosa txapelketa irabazi duela aipatu du, Carmelo Ariznabarretak, beste izen handiko txapelketa bat, bakekoa ere bereganatu du, eta aintzat hartzeko pelotaria izango da datozen urteetan. Arandiak 18, Etxebarriak 8, amaitu da lehendabiziko finala, berehala ikusiko dugu bigarrena.